Hemen A, hemen B, eta hau alfa. Baina, hipotenusaren balio tamaina bat bada, zelan geratuko dira formulak. Behiru. Sinu alfa izango da aurreko katetoa, kasu honetan A, zati hipotenusa bat. Hau da, A den balioa eta sinu alfaren balioa, angeloaren sinua, berdina dira. Kosinu alfa izango da alboko katetoa, kasu honetan B, zati hipotenusa bat. Horrek esan nahi dau, katetu honen balioa izango da angeloaren kosinu. Baldin eta hipotenusa bat bada. Eta tangente alfa, edo tan alfa, ze izango da? Aurreko katetoa, zati alboko katetoa. Aurreko katetoa zein da sinuaz. Eta alboko katetoa kosinu. Beraz, tangente ere aldugu kalkulatu sinu zati kosinu eginez. Eta amaitzeko, triangelo honetan, hipotenusa bat izan da, Pitagoras aplikatzen badugu, geratzen da hipotenusa berbi, hau da, bat berbi, bat, berdin kateto bat berbi, hau da, A berbi, kasu honetan sinu alfa berbi, gehi beste kateto berbi, gehi kosinu alfa berbi. Formula hau da formula ekit importantena trigonometrian. Hau da, komentatu nebana kartulina batean kopiatzeko eta oearen gainean ipini eta oera jutzen zaren bakoitzean sartu buruan, irakurri eta sartu buruan. Formula hau ikusiko duzue idatzita ere beste modu batean. Berredura hauek, parentesi tartean ipinita sinu alfa eta berbi ipinita, alda idatzi ere bai olanik. Sinuaren gainean, sinu berbi alfa idatzita, gehi kosinu berbi alfa. A ber, hauze, solte, sin da, erderaz gabe edo. Baina, ez dauko zentzurik. Angelu baten sinu, adierazteko angelua derrigorrezkoa da, beraz. Alfa, sinu alfa edo kosinu alfa edo tangente alfa gertu behar da. Idaztea kos, sin edo tan alfa barik edo angelu barik ez dauko zentzurik. Eta gainera, zenbaki bat da, osorik. Holan izan da, berbi ipintzen badugu hemen, eta beste hau egitea gauza bera da. Desberdina izango zen, alfari berbi ipintzen badiogu. Azken finean da, angeluari berbi egin ondoren bere sinu kalkulateko genuke. Formula modu baten edo bestean, bai hau edo bai hau, bietan, bario barina da eta ikasi izango duzuen formula bat. Gehi, aurretik ipini dugun hemen, tangente alfa dala sinu alfa zati kosinu alfa. Orduan, kontutan izan da, bi formula hauek, orain, ariketa batzuk egingo ditugu. Beste bideo batean.